Hemen dira argi eta garbi, bi heroi, zeu bezala gezur eta esamesak deusesteko prest. Egiaren indarrarekin usteak desegin egiten direlako. Lagunduko diguzu egia ostearen kontra borrokatzen. Argi eta garbiren showa. Komedia askotan estereotipo ez baliatzen da barre eginarazteko. Eta lortzen dute, baina topikoek ez dute realitatea erakusten. Kolektibo oso bat estereotipo batera murriztea diskriminazioaren lehen urratsa da. Eta batzuetan, ez gara konturatu ere egiten. Begi luzeskak dituen edozein pertsona txinatarra da guretzat, eta handik datozen zenbait turista bezala portatzea espero dugu. Eta onartu egiten ditugu mulato bezalako hitz arrazistak neutroak balira bezala. Aurre iritzien morroi gara, baina ez herritarrak bakarrik, RAEk berak ere estereotipoak erabiltzen ditu. Adibidez 2014 arte Akademiak hijito hitzari ematen zion definizioa onartezina zen. Edo 2017 arte akademikoek sexu ahulari ematen zioten esanaia. Baina aurreiritzirik okerrenak etorkinei ezartzen zaizkie. Etorkin hitza pobreziarekin lotzen dugu. Pertsona kanpotarra bada, baina aberatsa, besoak zabalik hartzen dugu. Emigrazioa delinkuentziarekin ere lotzen dugu. Naiz eta estatistikek esan, 2017an jatorri atzerritarra zuten herritarren 0,25% zegoela kartzelan. Funtsean, estereotipoak besteen kontra erabiliz, geure nortasunaren aberastasuna ukatzen ari gara. Izan ere, euskalduna dina modu dago nortasuna sentitu eta adierazteko. Azken finean, etiketen atzean ezkutatzen den errealitatea ia infinitua da. Beraz, kataluniar xurrarena, andaluziar festazalearena eta euskaldun baldar eta inuzentearena, hobe txisteetarako uztea.